urte batzuk pasaudie, askoitin hezkuntza arautuen bertsolaritza lantzen hasi ginenetik, jaialdi hau Floreagako areto hartan egiten genunetik, eta 10-11 urte izango dagoeneko, eta guain dizorionez hemen gaude. Hemen gaude, urtero bezala, umien generazio eta labealdi berriekin, eta proiektu honek bermatzen diguna da gutxienez, gure ume hauek bertsolaritzai buruz nozio batzuk jasotzie, eta euskerikin hitzez jolasten alegintzie baita ere ez da. Gaur hemen 7 talde edukiko ditugu, zuentzako prestauden jaialditxo hau burutzen, 3 etorriko zaizkigu Xabier Munibetiken eta beste 4 Floreagatiken. Gehiegi ez daiz luzauko ni, baino jaialdiekin hasteako bai eskerrak eman nahi dizkitekela Bertsozale Elkartin partez. Hau Bertsozale Elkartiek udalakin eta ikastetxikin aurra eramaten proiektu dalako, Bertsozale Elkartin partez eman nahi dizkitek eskerrak askoitiko udalai eta bai Floreaga ikastetxiei eta baita Xabier Munibeire. Gero ja, neure partez, nerekin gelan bertsolaritza lantzen jardun deben bai Mailu eta bai Isabel ire eskerrik handilenak. Ordune, txalo handi batekin hartu izan hauek. Eta beste gabe gaurko jaialdinei hasieri emango dugu. Hortako, Floreagako 5. A maili etorri da jela aurrera. Hauek aukera duen gaia izen da, historiako garai eta pertsonaia esanguratsuek. Ia zer egiten diguten. Horrean bizi gauza gutxirekin, arropa egiten dugu animaliekin, zu asmatu dugu makil batzuekin, eizean gabiltza gure lagunekin. Gu Egiptotik gatoz herri orkestera, Farao eta Kleopatran berri ematera, gure gana etorri Nilo ezagutzera, piramideak eta herria ikustera. Greziak asko erakutsi dio munduari, garrantzia emanez beti zientziari, filosofia eta baita arteari, eta gainera ditugu jainkoak ugari. Erromako herria indartsu handia, soldaduen indarra da izugarria, dena da garaipena, dena irabazia, menpean hartu dugu Europa guztia.
Baserrietan guia aspertu egin gara, eguraldi txarra eta dena galera, industriak zabaldu ona eta ara, denon mugitu gara lantegietara. Epoken garaian gu dotorenak, mirakontxan paziran etxoneko denak, hartza eta irudentzat lanak eta penak, baina denen gainetik gu importantenak. Sufragista gara eta ez gaude alai, botatzeko aukera noiz iritsiko zain, lantegietan umerik ez dugu ikusi nahi, gu beti izango gara mundu aldatzeko gai. Soldaduak besteen aginduetara, bi gerra mundialetan ibiliak gara, gerra horiek amaitzeko Hiroshiman danbar, ikasiko genduen gerra oso txarra da. Gu hippiak nahi dugu mundu bat hobea, maitasuna zabalduz denera iristea, Vienamen dago gerra ez dago bakea, horregatik nahi dugu borroka amaitzea. Gu gera punkiak ta honena gainera, jendea zarratzean gu harrotzen gera, musika gogorrak ingoaz gozatzera, beti biltzen gera oiarren antzera. Teknologi berri ez bizitzari ekin, dena egiten dugu ordenagailuekin, eguna pasatzen de mugikorrarekin, mundu aldatu dugu teknologiarekin, mundu aldatu dugu teknologiarekin. Bueno, hoxe izan da munduen garapena izetik gehiegi izat izango litzake, baino txalo handi bat egin agurtu litzagur. Bueno, ondorengoek Xabier Munibeko DBH bat akuek izango hien, eta hauek munduan zier bidaia bat antolau debe, eta orduan atea itezela aurrea, mesedez. Australian gaude gu ederki pasatzen, Sydney eta Tasmania bertan bisitatzen, janari aldetik anarraina probatzen.
Oporretara txina gugoaz bidean, bertan ikusi nahi deu jendea kalean. Xuxia eta arroza jandeu jatetxean, orantxe goaz biok etxerako txean. Jamaikan gabiltzon dugu surfa egiten, hementxen gaude biok hondartzan jolasten, orantxe ari gara kokotik edaten, oporrik ederrena pasa ditut aurten. Hemen Hawaien gaude asko divertitzen, hasi gara hemen txegu jula dantzatzen, jendearekin gabiltzi itxasoan bainatzen, nahi dugu guk ikasi ondo surfeatzen. Kaixo Brasilen gaude oporrak pasatzen, denbora joan da etorri den dena ezagutzen, orain hondartzan gabiltze guzkia hartzen, ume gehiegi daude uretan bainatzen. Hemen gaude Parisen Eiffel bisitatzen, Disneyland Pariseko parkea ezagutzen, garaipen uztaitikan azpitik pasatzen, baina ez dugu frantsesez askorik ulertzen. Oraintxe bertan gaude Iruña ezagutzen, bihar San Fermin datadena preparatzen, gu ere ari gara gorputza prestatzen, bihar egun handia zezen ez pentsatzen. Estatuatutako hiri handiena, Manhattanetik hasita zabaldu dena, askatasunarena dala politena, koroiaren gainean egongo garena. Nilo ibaia dago Egipto barruan, piramideak ere desertu inguruan, faraoiak ere bai lurraren zoruan, leku ederra gorik ez dago munduan. Veneziaren tartean gondola barnean, Kanan nagusiaren plaza honenean, urez estalitako hiri handi batean, izozkia jateko hiriko kalean. Bueno, uda ontako hemen 10 aukera badauzketzue, eskerrik asko, eta txala handi bat zuentzako da. Urrengo taldie, Floreagatik etorriko zaigu 5. B taldiera, hauen munduen etzien kabitzen da espazioa baino aldein digute.
esne bidea tau da kontaketa. Aspaldi gertatu zen kriston lerketa. Nire barruan daude 8 planeta. Sateliteak eta izar da kometa. Eguzkia naizen ez obera izpiat, nik berotu ohi ditu lurreko piztiak. Landarea behar naute sortzeko jakiak, niri ezker bizi dira izaki guztiak. Iagia naizena badaukat dira, aldatzen naiz sarritan txikitik handira. Platano formara edo gazta irudira, maitasuna indartzen alero ni begira. Izarra gara eta zeruak daudegu, ipurtargi txikien distira daukagu. Izarruxoak ere zerua igaro du, egunez itzalita gaua pizten dugu. Artzandikoa gara eta espaziotik gatoz, Orion da txikia guratzetik datoz. Zuek beti zaudete gu ikusteko gogoz, hori egiteko aukera soilik teleskopioz. Meteoritoa naiz ta espazioan agertu, jadanik pasa ditu nik hainbeste leku. Belurrera erori eta dena lertu, dinosaurio guztira ziren desagertu. Ni lur planeta naiz ta badut hainbat neke, ni kontuan hartuta gu molda gaitezke. Denak nire gainean bizi zaitezkete, baina zaindu ezean desager naiteke. Aurora boreala naiz kolore denetan, zeruan azaltzen leku hotzenetan. Batez ere gauean martxo guztietan, ipar polora joaten naiz ni oporretan. Guzulo beltza gara ikaragarriak, nahiko iluna gara gainera erraldoiak. Zientzialarientzat erakargarriak, gu gero oso polita baina tranpatiak. Gustokoa dugunez espazioko saltxa, ilargian eman gendu lehen
Bertsoen hautsa, Martera joatea da gure ametsa. Espazioko ontziako etea gera, joaten gara gora egan egitera. Nasak bidaltzen gaitu espazio aldera, astronauten garraio taxien antzera. Estralurtarra gara azkarra gainera, espazioan gaude Marten bizi gera. Ez gaude pozik hemen goazuenera, omnian joan ta zuek menpean hartzera. Behu daizuela zueire, atxala handi batekin agurtuko ditugu haueke, aurrera zain egibo behar. Urrenak, Xabier Munibetik datozkiguta bat bekuek die, eta hauek San Ferminei buruz jarri izkigute bertso batzuk. Aurrean. Gaur hasiko ditugu pozik San Ferminak, ekarriko ditugu zezenik handinak. Txuri gorriz jantzita kaliak zikinak, inon ez dira izango bezauen berdinak. Eguna ospatzeko egin alegina, banderaren kontua ez da atsegina. Kolore txuri gorriz ta berdez egina, Iruñan ere maite dugu ikurrina. Hemen gaude tabernar gaur pasa egiten, edaten dugu askota oraxe mozkortzen. Ederki pasatzen deu bazoa botatzen, hori egin ondoren zezenak ikusten. Andaluzitik gatoza entrenaturik, jendea harrapatzeko gaude prestaturik. Nire bihar punta daude zorrozturik, bai ezkorrik alari bat harrapaturik. Iruñera etorri naiz korrika egitera, zezenaren aurrean beldurrez lotera. Amaitu dira eta jada noa atxera, urren gurtian berriz ondo pasatzera.
zazpian zezen plaza honetan, zezena irtetzeko gaude gupozetan. Ole torero entzunez gustora benetan, bi zezen gaixo hauek hilko ditu bertan. Gubioi zezenketa ezaigu gustatzen, tortura eta odolak bai gaitu nazkatzen. Hori kentzeko aigea firma batzuk biltzen, ta usteko zezen eipakean bizitzen. Pasatzen dugu eguna bizitza salbatzen, gure lanean gara gu asko saiatzen, eta ari gu gara bizitza posatzen. Lan honetan ez gara sekula aspertzen. Hemen gaude gu plazan zezenak ikusten, mikro hartu eta elkarrizketatzen. Mundu osoa zaigu Iruñera sartzen, festa hauekin ez da erraza hazten. Duela, zueire, txala handi bat. Urrengo taldiek, festa giroen segiu nahi du baita ere, eta hauek aukera hemen gaine hori da, jai giroan. Eta hortako Floreagako 6. ataldi etorriko zaigu. Alkoholaren atzetik ez duten ahiura, honek xala egin du zabaldu ingurura, elefanteak betzan azkun jarri hura, honi hartzen dio mixologiko itxura. Gu beti biltzen gera ertzainen plakekin, jendea berriz larri alkohol kontrolekin, geratu orduko denak putzetearekin, aberastuko gara hainbeste izunekin. Almena bagenuen txofer egiteko, haiek esan digute hemen gelditzeko, globoa jarri eta putzeten azteko, ta zeroaren ondoren aurra segitzeko. Goizeko 6 dira, etxea itzen nago, alusinatzen enez pretibo mandago, eta txano gorritxo pixkatarutzago, loguria daukat eta ohea nahiago.
Zuek ari zarete diarkaso gogor, gulo egin nahi eta zuek berriz txotxor. Kale eskin hortatik polizia dator, jarriko dizkizute 15 bazigor. Ez dakigu zer egin hainbeste dirukin, dena lapurtu dugu geure eskuekin. 15 bat kartera 200 bat eurokin, kontu zibil zaitezte guztiok gurekin. Korrika egitera joan gara Iruñara, zezenen aurretik entzi errotara, adarra sartu eta 15 puntada, gehiago ez gara joango San Ferminetara. Zenean bila ibili arrengu kalean, goizeko 6 dira eta ez dago etxean. Zertan ari ote da taberna batean, guraso kezkatuta bera iritsi artean. Martxandia egon da herriko festatan, ezin izan dugu guk sartu tabernatan. Rokaldea erretxarrak zegoen benetan, giro bera zegoen hemen diskotekan. Danok hemen zaudete pixka bat zelanda, etorri hona eta joango zara janda. Indarrak arrueta jarraitu baranda, euroan hamburguesa merkea ezala. Bezeroa sartu da dinbili lanbara, eta jarraian egin du barruan txala. 100 euro ordainduko ditu berehala, ta bestela taxia garbitu dezala. Dantzaldi ozona izan da gaurkoa, mutila bilatu dut ganoradikoa. Onuntza etortzea izan da gakoa, errepikatzekoa diskotekakoa. Bi orduzari gara gu hemen kantatzen, horbean ez da ikusten jendea mugitzen, guri begira jarri eta trago bat hartzen, Ameriketa goaz hau ez badaldatzen. Krisialdiagatik ez dugu txokerik, hemen ez dagoelako batere dirurik, oraindik ez dugu saldu batere fitxarik, ontako beto daude barrakak itxirik. Gazte hauek gabiltza oraindik kalean, gu berriz ari gara jotake lanean, erratzak astinduaz taberna bau
aspertu gara dena garbitzean. Eskerrik asko, hauek bukatu bere lana eta oso ondo gainea. Bueno, aurrenak, Floreagati datorkigun 6. betaldiei eundoku pasazaio, 3 mendizale dauzko bertan, eta mendilen jundie gauza ezberdinek aurkitzen. Orduan, bakoitzei bertso bat botako je, eta hor erantzungo jobe zer egiten duten horiek, bai? Orduan, aurrea 6 bekuek Txuri, ez zaudete itxusi, ardi pintxorik ez dut, gaur arte ikusi. Ardia gara eta behin mantxa ditugu, paseira irten eta egin gara galdu, aitaria eta ama bella dugu, arian eta bella nazketa garagu. Hau ez dute ezagutu, bizitza guztian, hobeto esan zeundeten, itxaso azpian. Gidari eraman arren barruan pertsona, eta pixatu arren iruzpalautona, batzutan itxasoa ez da batere ona, tsunami handi batek ekarri gaitu ona. Beldurtu egin nauzu, gaurkoan tartalo, begia itxi eta egin ezazulo. Basora etorri naiz argia zaintzera, zuek ikusi eta joan dira etxera, sarri etortzen zarete traba egitera, utzi ni bakean ta zoazte kalera. Mundua alrebesten, ari da agian, hartzaia kalean da, robotak mendian. Zabala, eta izaeraz berriz humilta apala, zuetzak sartzen ditut besteak botala, orain inaiz basoko langile ofiziala. Zuen presentzio hori ez zaigu gustatzen,
bidaiatzen. Mendian zertan gauden hori galdetzenik, gu berez ez dugu nahi ezer kutsatzerik, baina zutako askok ez du kontzientziarik, galdu egin gara hemen zuen kulpagatik. Zaldi pare derronek, dirudia bila, zertako daukazue, atzeko motxila. Goian etxe egiten dugu hegazkinekin, egan egin nahi dugu bere lagunekin, hodeiak ikusita egan elkarrekin, hangoitin zatoiteko parakaidazakin. Eta minio zauek, nola datozara, fabrika utzi eta izarraiz puntara. Makina proiektu bat genuen agian, egon nahi genuen guk Euskal Herrian, nahi gabe zartu ginen makinan agian, non aterako eta mendian erdian. Zuzara de abrua, gaiztoen mamua, pixka bat berago, dago infernua. Gaur irabazia du deabruen froga, gaizto portatzea zen gaurkoan aproba, zaria bidaia bat nahi nuen txokora, hanbero egiten dut atorri naiz gora. San Inazio ondoan, omnia utzita, noiz arte luzatuko duzue bisita. Gu bakarrik nahi dugu lagunak eitea, beste batzue berriz lurra zuntzitzea, hemen dagoen guztia menpean hartzea, zuentzat onena da gurekin joatea. Guk egingo genuke, modu atseginean, bidaiatxo batzuen, erratzen gainean. Erratza libre baina ezuek emateko, hemen txegabe guzain zuen pasatzeko, pasatu bezain pronto erazo egiteko, patata frigitukin osori jateko. Hogeita lau orduak, hile aurrazteko, asmoik ez aldezue, lanean hasteko. Mila aldiz orrazten gara egunean, errekako onena gara bestean, gure lana hoxe da erreka ertzean, zuek erakartzea goizarra txaldean. Ideia bat daukagu, zuen kalte
Mendizalea da bizgu baino arroago, zalantzarik gabe arriskua dago, azkar joango gara jan baino lehenago, hemengo garelako zuek baina azkarrago. Bueno, sondo, zuentzako ere txalo handi bat eskauko dugu. Eta jaialdi honekin bukatzeko azkeneko taldi etorriko zaigu. Azkeneko talde hau datorkigu Xabier Muribetik baita ere, eta bat Z taldie da. Hauek marrazki bizidunai buruz egin dituzte bertsuek, eta horiei buruz kantako igue. Aurrea! Pitufolandia izena gure herriarena, beti gure atzetik garramen gaiztena, gure familia da gorputz urdinena, herririk politena pitufo denena, herririk politena pitufo denena. Txiki dut izena eta naiz kostaria, lagun artean berriz oso kantaria, irudimentsua naiz baita mezlaria, basoan bizi garen famili txikia, basoan bizi garen famili txikia. Etxera sartzeko ez da behar baimena, bertan dago orain isagu politena, txakurdenetan Pluto dela arainena, ta bere txedera degula honena, ta bere txedera degula honena. Etxe txiki honetan bizi gara gero, harrapaketan beti bukatzen dut gero, naiz eta katuak ez sekula espero. Jerrikto mira bazten dio egunero, jerrikto mira bazten dio egunero. Doraemontan hobita ditugu izenak, katua goxatzen du pertsonaren penak, tresnak erabiltzeko ditugu baimenak. Poltsiko magikoak orderik daudenak, poltsiko magikoak orderik daudenak. Lazkao txiki izena zuen, bere begitan izdira, herri askotan bertso kantatzen, beti jira eta bira,
zazimurra ikusi zuen, ispiluari begira, hemen pertsona gazteak ere, sartu egiten dira, sartu egiten dira. Pedro eta Vilma gara guarriketarrak, beste laguna berriz dira txundindarrak, tronko mobilak dira gudenon kotxeak, auzokoak direla lagunik onenak, auzokoak direla lagunik onenak. Zintxanda mutiko bat oso maitagarri, naiz eta bere ama jo ikaragarri, sekula ez da jartzen ez du eta larri, neska denen atzetik ibiltzen da sarri, neska denen atzetik ibiltzen da sarri. Lokatzetan gabiltza atartzen zarata, gero etxera junda dutxatzen presaka, kalera irten eta elkarri bultzaka. Zikin xamarra gara txerriak gerata, zikin xamarra gara txerriak gerata. Protagonistak dira Rikota Eskilper, beraiek jartzen dute nahiko gaztapiper, Rei Julian gaiztoa bada nahiko anker, baina pinguinoen kontra ezin egin ezer, baina pinguinoen kontra ezin egin ezer. Egon daizuela txala handi bat. Eta zuela noi eskerrik asko etortzeatik. Ikustezue, hau da zuen seme-alabakin egiten den gauzetako bat, eta hurren urtien jarraituko dugu edo jarraitu nahi genuke gutxienez. Eskerrik asko eta nahi dezuen arte. Xabier Munibeku gelditzeko mesedez.